txorien eta rak gaurkoan eta eguaztena, asteazkena dugun hontan. Bueno, klasiko handi batekin gatoz, bizkaitar sukaldari handi batena. Nikolasa Praderaren legatz betea ekarri dugu. Hala! Bai, eta bitu garai baterako, bueno, eta ikusten da, bueno, sei kutuk eta eman zizkion Nikolasak, hemen esne gaina, tipulatzak, gurina, eta hori euskal sukaldaritza, garai horietan zan zerbait, oso esotikoa esan dezagun. Fina, bez? Finegia. Frantzesa, akaso? Oso, ikusten da, Donostian da ibilizanean zentzuten zanan bestaldetik, eta, bueno, horrelako errezeta, esan dezagun, humila esan behar nuke, baina hau ez da egunerokotasunak. Ez da. Eta honekin hasiko dugu klasikoen asteazken hau hasteko, eta gero, gure udan mailan egoten diren beste klasiko handi bat, baina moldatuta, ez da, Patri? Beraldatuta, bai, nik egingo ditut, lekapatatak, eta zuek esango zu, baina lekapatatak baki gueitzen, aldaketa bat egin juz, hau da, lekapatata frigituak izango die. Beraz, ikusiko itxuz begero, zelako goxua geratzen dien, eta, alternatiba berezi bat betiko platerai. Ni, egia esan, ikusi ganean, hau etxean egin behar dut, eta agian zerbait, baina... Holan, umentzakotan ikuste dut gomendagarria da, eta zuentzako lekapatatak aldatzeko. Lekapatata dana egiten da, ez? Egosita, erasko joten saladan pixka, salteatuta, ez du aukera askorik ematen. Gaur, Patrik emango dizue. Hori esan da, az gaitezen lanean, eta lehen errezetaren laburpena horrela joango da. Lapiko bat ur pixka batekin jarri zubizian eta txirlak bertan ireki. Iragazi eta txirleen erdiari haragia atarengo dio. Tipulatza gurin pixka batekin erregosten jarri eta egin da dagonean bertara legatz xerra moztuta eta txirleen erdiak txikituta botako dizkigu. Zubizian jarri, ardo pixka batekin busti eta ero arrautza egosiaren gorringo atera, hau esne gainarekin nahaziko dugu eta betegarriari botako digu. Ogi birrindu pixka batekin gorputza eman, eta honekin lehatz bustana beteko dugu. Labeko erretilu batean patata batzuk asenarioa eta tipulatzak zerratan moztuta 5 minutuz erre, gero gure lehatz betea gainean jarri eta olio erre bat gainetik bota ondoren 15 minutuz labean erre 200 gradutara. Indagoenean, saltza bat ingo diogu bere urarekin, tomate saltza pixka batekin eta esne gainarekin eta hau gainetik bota ondoren zerbitzatu. Orduan hori, betegarri moduan erabiliko ditu txirlak, gero lehatza, gaina jartzen du, eta arraro egiten zait, ez? Kilo bateko lehatza. Niretzako lehatza izan behar da 2 kilotik gora gutxienez. Bestia ia direa, eta kilo 300 pisatzen zituen honek, gero, anisakiak kendu eta ez dakiz zer, geratu zaite, hoxe. Kilo bat, Kilo bat, hoxe. Errezetak esaten zabe baina bustana betetzeko gutxi geratzen zait, gero solomoa da bestea, solomoa erabiliko du, txikituta betegarri moduan, baina, Nikolasa, ez dakit, nitzako... Ingo. Bai, ingo, zera, erremedio. Esan dako, hemen, arraizalda pixka daukat, ura bota aldugu, baina gero nik hemen atatzen dugun ura, patatak, labera sartzen dituanean, likido bat izan behar dute, orduan, bera jartzen du baina, salda, bota, eta vigilia bada arraizalda. Baina bestela, aragizalda jartzen du. Nik arraizalda jarriko dut, eta esan dakoa, hemen izan ditut gatzarekin ordu erdiz, pixkat bere area bota dezaten, garbitu ingo ditut hor pixkat, iragazi, eta, 2 minutuan taparekin iriki arte egosi. Eta badakizue, asteazkenetan aukitze ditugula betiko errezetak, eta horretarako, normalian joaten gara, gure etxietan daukagun liburu klasikotara, ez? Eta ziur zuek, aukiko zure etxien, La cocina de Nikolasa liburua. Nik uste dut hori dela Euskal Sukaldaritzako funtsesko obra bat. Klasiko handi bat. Jende asko badaukagula etxian. Eta batzen dituena Euskal Sukaldaritza, landa tradizioa eta goi mailako sukaldaritza bai. Horein zauen Nikolasak. Eta Nikolasa Praderari buruz, asko idatzi da. Baina gaur telebistan egingotza hau omenaldi txikitxo bat. Sukaldari bizkaitxarra, markina jaixotakoan 1873an, eta 80an joeten da bere herrixan zauen jauregira, patrokua jauregixan, han bizizien Gaitan de Ayala familia holan aristokratikoa, goi mailako... Eske izen horrekin zer beste. Gaitan de Ayala
arabarrak, ziurrenik, ez? Bai. Araban egoten diolako abizen konposatu eta olan pila bat. Eta aiala. Hori da. Beraz, bueno, gaitan da aiala familiak, zeukan bere sukaldaria da, sukaldari laguntzaile bezala, Vale. Nikolasa kontratau zabien. Eta han ibilizan ikasten, eta gero udan, joeten zan, haren zenidiek Donostin zaukien sukalde batera. Kosinatzera, bakitzu gainera, joan zan mendian, Donosti zan aristokrazian hiriburua da, udan hor joaten ziren, bainu hiriburu bezala, uda pasatzera. Ordua, bueno, familia bakoitza zeukan bere sukaldaria, eta gustatzen jaken, gainera, Euskaldun nolan emakumien baserriko sukaldia. Holan betiko errezetak, betiko gixatuak, eta gero erakusten zotzien teknika berrixak, frantziatik ekarritxakuak, eta horregatik itzen zabien, sukaldaritza oso fina. Euskalduna, baina, ikutu berritzaile horrekin. Eta han udan zauela, Nikolasak bere senarra ezagutu zauen. Apitxo. Zezan, harakin bat, Bretxako merkatuan itzen zauena lan, bere izena zan, Narciso Dolagaraiz, harakina, eta... Egun guztia espilu aurrean egoten zala bere arpegi begiratzen. Narciso zalako. Izen horrekin gixakua. Eta, bueno, eskondu izien, eta ostien Bretxan zabaldu zabien jatetxe bat. Eta orduan hasi ziren, Euskal Sukaldaritzako lan plater klasikoak emoten, kaiaua, olako platerak oso onak, eta bapatian ospia hartu zauen. Gainera, plater ospetsuenak, ziren beti Nikolasan izen eramaten zabiela. Hau da, empanadiak Nikolasa erara. Lehatza gauzik horrekin godauena, Nikolasa erara. Eta olakuak. Hori da, iparraldera juten zaren moduan, da juten da, eta amatxiren arroz esnea. Amatxiren gaztatarta. Amatxiren, amatxiak eutzitzu, bakian! Opor batzu beharko ditu da amatxi gaixua. Dana da amatxian eta garri. Marketina aspaldi asmatu zan. Igual Nikolasak asmatu zauen. Parkatu, hemen iragazi ditut, gero hauei aragi atarako diet. Nahi bozu zukatra. Eta hemen, ingo duana, gurin pixka jarriko dut. Eta jarriko dugu tipulatxa egiten. Izango da, hau betegarrirako. Betegarri izango da, tipulatxa hauen erdien aragia eta gero lehatzaren xerra bat, bale? Osondo. Hori geizten. Osondo. Bueno, gero 1930an Nikolasak saldu egin zauen jatetxia. Hemen Donostin zeukana? Donostin zaukana. Hor Bretxon duen, eta saldu zotzan bertako langile bati. Sukaldari laguntza iai. Eta beraz, jatetxia pasada hainbat eskutatik, ezagutze ditugu, emakume pila bat egon ziren horatzean, eta azkenengo sartu zauen kastillok, hainbeste aldiz gainera, asteazken tradizionaletan bere buruz hitzein dugunak, eta 1980 arte egon zan. 80garren hamarkada arte. Beraz, ez barkatu. 2010 arte. 1980garren hamarkadan hartu, da 2010 arte. Beraz, egisa da, jatetxe klasiko bat, hainbat sukaldari haundi pasadiela handik, eta hori, ez dakit, emblema bat, nik uste dut, irirako. Liburua, gainera oso ondo, nik daukat, liburu horren lehen edizio eta bigarren edizio dauzkat. Lehen edizioa aman etxean dau, bigarrena ni daukat, etxean. Bigarrena, Eta hau da, 1950 urteko, uste dut, bigarrena olakon bat. Orduan, eta baina errezetak oso gaurkoa direla, edozein eitzeko moduan, eta gaur egunean, jatetxe batean jarrizkero, funtzionatuko luketen errezetak, 1980an saldu zuen jatetxia, eta gero 30an beste bat zabaldu zuen Donostin handia izenekoa, eta bertako bezerua bazan Marañon doktorea, eta orduan berak esan zotzan, mesedez, biez itxula bere errezetak, eta argitaratzeko mesedez liburu bat. Eta orduan anima usan 33an, errezetak biltzen, eta bere liburua sortzen. Bere liburua, gaur egun, gure sukaldietan dauela, berez, pentsau, isa 100 urte ditxula, liburuak, eta gaur egun bere errezetak jarraitze ditxugula ditzen, ze, eske... pasada badie. Gero Nikolasa Madrilera joan zan, da jatetxe lanetan ibili zan, sukaldaritza klaseak emoten, eta Madrilen izauen bizitza, 1958ko azaroak bat arte, 85 urtekin hil zala. Berez, bere eskela agertu zan, egunkari pila batetan, oso egunkari garrantzitsutan, eta
agertu zen Londreseko Timesen be bai. Bai? Bai, aipamen biografiko batekin. Beraz, bueno, naiz eta gaur egun garrantzia handia daukan, bere garaixan be bai, emakume oso garrantzitsua izan zen. Markina bakarrik ez dauela, zesta puntista honak eta, markinak eman ditu. Eta, bueno, nik, enekina bakizuk erraga lehen antzina, markina zati zean famatua. Armadurak. Armadurak? Armadurak, ziren, oso nakan, eta estimatuak markinako armadurak, eta... Bueno, horregatik ere, eskatzen zila, eskariak eta Espainiatik ez ezik, Europatik ere etortzen zila, eta presiatua zila, bertan, garai batean hemen Durangaldian, Eibarren eta hor guztian, gerra kontuekin eta dirua hain duen jendea egonda, eta horiek, inguru hortan, markinan, hori ezean formatu. Betxo. Egisa da ez, markina ezagutzen dela zestapuntan unibertsitate bezala. Eta aurten, hor Nikolas Aparadera jaixosan herrixan, 8. aldiz, ospatu da diasporan eguna. Hau da, nazioarteko mugikortasuna, familian sakrifizioa eta lanan eguna ospatu da. Eta gainera, zestapuntakin bauka harremantxo bat. Ze, diasporan... ekimenen artean, Mikele Irazusta, dala artista argentiniar bat, diasporakuak, berak egin jaulan zestapuntan murala handi bat margotu, eta politxa, oso politxa. Berak esaten daua, aintzinako edo pintura zar baten diseinua hartu zabela oinarritzat, eta, han margotu dau, putxo bat, horren seinalez, da nik uste dut herrixa ondo errepresentatzen dauela, bai zestapuntak, bai diasporak. Eta benetan, politxa da, nik, animatzen dut zuet. Da 6 solairuko eraikin bat, eta hor dau, murala ikusten da. Bai. Eta gainera gero, bere sinaduran onduan, Mikelen sinaduran onduan, badau esaldi bat, bere aitxonak, Andoni Irazustak asko errepikatzen zauena, antza, eta da, izan zirelako garelako izango dira. Bai, kasi gondira. Hori da. Eta gaina asko esaten duena, gainera. Bai, zelan doi errezetia zigor. Oso ondo nik hemen, betu, hauek txikituta joango dira, eta beste bat ez tala ireki, hauek badezpada hemen utziko ditut. Urau, fumetari gehituko diot, eta gero erabiliko du patatak bustitzeko. Hori ez bota, hori altxorra data. Eta hemen, hauek gorde gero apaintzeko, hauek txikitu ingo ditut, zerekin, lehatzaren atal batekin, ingo duguna da. Hartu, atarako dio asala, eta beteko du, beste gainerakoa dana beti ingo du, orduen, hartu, eta nik uste dut xerra honekin, nahikoa izango dugula, eta ingo duna robotean, eskuz, gara hartan suposatzen dut, eskuz txikituko zutela, robota daukagunez, erabiliko du. Eta hau, izango da betegarria hemen daukagun tipulatxarekin batera. Errez da, simplea ez da, Egisa, gure osagaia baitxula, baina, lana be, baukara tartian. Eta badezpada, ni betegarria bakizu esaten duen, beti teorian, naiz, badezpada hobeto sobratzen bada, segero hau, espaeti batzuei ere botal diot, Bai? Orduan, horrekin nahikoa hau beteko dugu, txaka, eta hau, erabiliko du, betegarri moduan. Oso ondo. Eta ontxe, Euskal Diaspora aipatu dugula, ze etorten gatzu zuri burura zigor? Ze jaialdi etorten gatzu burura? Hombre, jaialdi esan daia, pista hor utzi dutut. Bueno, aurreneko bakizu ni aitea juntzala, eta nian naixa eta ni estoztien eroan. Laro eta zazpixan. Bai, ni gordan laro eta zazpixan euko zan, 13 urte. Eta aitea juntzala, aitea kasetari moduan, eta hainbat, aita biru aldizkunda dago. Eta, anei, eraman zabia. Eta anaixian geratu zan. English student. Nausisa salako. Nausisa salako, maiorazgoa. Amairu urtekin nibe nausisa nintzen. Baina, karo, hiru personan dago, aitea gonbidatu da jontzan, eta ero anaian eman zen, da bai. Eta gaur egun egoten dira. Eta kamiseta daukagu, unikoan, ordukoa, 87koa, agertzen ikurriñakin olan dantzari bat, eta hori da, 87koa. Argazkiren bat agertzen da, potolo nion da, behante kamiseta horrekin, politxa. Zondo. Egisa da, boizeko jaialdia, ospatzen da, 5 urtetik behin, normalian izaten da, ustaileko azkenengo astian, beti udan, eta boize da, Airajoko herri txikitxo bat, diasporan, seinale, egia da, aukala euskaldun, esango naben, herrixa, hausua, kaliek, eta hor,
badauz Euskal Museoa, Euskal Etxea, badau frontoia, badauz ikastolak, jatetxiak, eta bueno, danetatik dau. Hor deitzen da Boise Basque Block, hor dauen hausua, eta bueno, Euskaldunez jositza da, Euskaldunen ilobez, bilobez, eta seme alabez. Artzain moduan funtzirenak gara, hori da. Eta, borbe, gaina urtero juten dira, hemendik herrikirolak, arre jasotzaileak, eskolariak, jai handia bertzolariak eta juten dietak. Kriston jaia goten. Oso jai handisa, eta gainera, aurten ospatu da, udan ospatu da 2025an, baina, bost urtetik behin ospatzen danez, aurrekoa pandemia gara izan jauzi izan, orduan, etzan ospatu, eta aurrekoa 2015an izan zen, orduan, aurtengoa izan omen da, 87koa baino hobi hau, Ez dut nik ez dut esan honena izan zanik. Izan zala aurrena bai eta hori bai. Baina gehiago. Gomiko gara urteren baten, zigor? Gomidatu! Bueno, edo gukuen. Gun edo hemen apuntatzen gara, edo zertarako dantzan inbier bada, harri jasotzen azteko aizkorakin, kozinatzen ere animatuko nintzateke. Gai izango nintzanen hamburguesa batzuk egiteko zuetzen. Zigor. Txorienek, 2030an jarraitzen badau. Ze hau bost urtetik behin da. Bai? Gu joango gara. Vale, etxo. Vale? Venga. Osa, ez da gonbidatzerik, guk ordaindu da hor joango gara. Vale. Ez, talde osua, zesaten dozua? Baiez, dano baiez. Anai matzen zatea, ekipo? Vale. Oso ondo, Patri, behitu. Arrantza egozia, hemen, gero hau ere biliko gorputza emateko. Sua altzatuko diot. Betegarri honi, eta hemen, potako dugu oin. Basandako, txikituta, gure lehatza eta txirlak. Salteatuko dugu pixka bat, bi buelta emango izkio, eta ardo txuriarekin bustiko dugu. Ardo txuria lurruntzen danean, ze botako diogu? Arrautza gorringo hau, jungo dala. Biko jarakala esne gainekin batera, kontuz? Horrekin gotza, gorputza eman. Eta honek gorputza, eta gero, ja, nahi dugun testura lortzeko, hemen daukagu, ogi birrindu pixka bat. Intxaur muskatua botako diogu, bitxia iruditu zait, intxaur muskatu, egaltza. Eta honekin izango da, hau guztia betera. Orduan, hau salteatu eta ardo txuriarekin bustiko dut. Haitxu, nik uste dut hau, Boiseko jaialdean eitzen bozu, gonbidaukot zuela. Han, jaialdean izaten die, dantzak, herrikirolak, musika, kultur saioak, eta egoten die pila gauza. Eta aurten, egon die, Gatibu, Neomak, hori musika taldeak, gero dantza taldeak, hanguak, bertakuak, Oinkari Basque Dancers, Boisetik, Boiseko gazteak, San Francisco zapiak bat, eta beste hainbat talde bat, diasporan oso garrantzitsuak dienak. Eta, herrikirolak bebaian, egon die, Karmele Gizasolarria jasotzaia, bestien artien, aizkolarixak bebai, bertxolarixak, gastronomia dagokionez ez dakitolan, pertsona esanguratsu bat joan dan, zigor, baina zu falta zara. Ni gati presna, Igual ez zara imeiera sartu, aspaldi. Eta gonbidapena neongo da, zuk uste? Imaginatzen dozu? Ez. Baina gisa da, sekulako festa izan bidala, da bada askontzako ez, ametz bat ara joatian. Uste dut, izan bidala pasada bat. Horre, ni laguna badauzka joan izan direnak, eta txorienen izan dugu, aitzola tutxajun izan da urtero juten da, eta hainbat kirolari ezagun juten dire hemendik, eta dena ez dute, kriston girua da gola, gainera, jentia bertakoak eta euskaltegiak eta badaude, eta, gaina politia dela, asko egitze egiten da bertan, baina Bizkaiera, jatorriko jende pila badao. Eta gaina orduan horrek ez daukie kutsatuta inundik egin, horako jean bat saltzen dute, tartean, baina bezala oso Bizkaiera, grazio, barriten zen, ematen, kuadriako bat gaizka, Ameriketan jaio zan, gurasoa Durangokoak, puntistak, eta etorri zanean bakarri zakien euskeraz eta inglesez. Baina Bizkaiera zerrau. Eta oso parregarrixa. Eta erderaz tutik bez. Eta taberna baten lanian, egon zan, eta era idazu, destornilladoreo. Herramienta kaji etorrita. Destornilladore gazteko, baina jabe inglesia zarrela eta za. Hori bat, eta bigarren izan zan. Hori broma moduan esan gauza. Ez, serio, bera. Eta beste agoina gonda, farias bat atara idazu. Botegi eselakue da.
Beretzako hori da nabarria zan. Karo, bai. Beretzako da nabarria zan. Kulturala da. Bai. Bueno, betegarria eta betegarriari krema puntua eta holan xamurra usteko arrautza egoziaren gorringoa eta esnegain pixka bat. Hau, hemen dana naziko olako, ez dizuet esango, bexamel antzeko bat ingo danik, baina bai, olako zerbait krematxua utziko dugula. Gatza eta piper beltza, sua jetxiko dut, eta ogi birrindu pixkatekin gorputza mango dio. Ondo. Da, zigor zu, 74 zara, ez da? Bai. Ba, 75ean ospatzen da beste gauza bat. Eta da, bueno, aurten 50. urte hurrena, lepoan hartu da segi aurrera abestiana. Noskoa da? 1975koa. Bai? Berez, 1979an sortzen dau Telesforo Monzon politikariak berak konposatzen dau, baina ezagun aitzen danean da 1975an Pantxo eta Peioekin. Orduan Pantxo eta Peiok, bueno, eixa da, hau bihurtu dauela gure kulturan bai beste ikurretako bat, ez? Da nik uste dut, Euskaldun danok abestu izan dugula. Hori eta beste zenbat. Nik kasete guztiak esaten dago hemendik abesteko, eurixak gure dugu. Lepoan hartuta segi aurrera. Hor bersioak, MCN bersioa eta daukazu, bestela. Bueno, a ver, hori zuretzako. Rip, parkatu. Nastu egin, parkatu. Hori zuretzako nahi baduzu abestu. La leche. Venga, sigo! Ni gauza txartu abesten dudala. Ez, ni behitu da gauza lotza ematen dian, auzo lotza sentitzen dut abesten dudanen. Benetan, oso gaizki abesten dut. Lotza igual beste batzuk sentituko dut, baina zuk? Nik auzo lotza sentitzen dut abesten dudanean. A ber, hemen egiten dugunean, hemen ateatzen gaela gabonetan da abesten. A ber, hor trampa dago. Enuen esan nahi, baina trampa. Baitu, ni ordenagailu baten aurren jartzen naute, ez? Hemen bai trampa jarrikotzu, esuel lasai. Venga, abestu. Oi, xilek, txon, berbaiten da, Patri, mesedez. Nausiak berbaiten da banien... Bale, barkatu. Esan da, esaten, Alex, esaten, ez dit gustatzen hitz egitean ni mosten dudan bakoitzen, ero? Holako, bueno. Esaten ari nintzana. Ordenagailu baten aurren jartzen gaituzte eta hor ataratzen da, holako bibolin mariatu baten ahotza, eta bestaldetik abesti bat entzuten da. Nahi duzu esan playback adala? Ez, ez dakit... Vale, bai, playback da. Baina, bueno... Ez tien sekretu dana konta bien, Mundu guztixak egiten da hori, tio. Mundu, nola da? Iglesiasen semia. Bueno, Juliton semiak egiten badau, Enrique egiten badau nizaitik ez dut egiten. Bueno, berriz vuelta, gure abestira. Pantxo eta Peio, Ipar Euskal Herriko han jaixo ziren, eta egisa da, abesti mitiko pila bat dituztela. Eta lepoan hartuta segi aurrera abestixa sortu zauen Telesforok bebai, pila bat doinu asmatu zitxun eta pila bat abesti konposatu zitxun, baina doinuak maileguak die. Hau da, berak aitortu dau, berak ez zitxula konposatzen, baizik eta hartzen zitxula holan internazionalki famatuak dien abestixak, eta jartzen zitxula bere euskal letrakin, eta berak aldatzen zitxula apurtxo bat, eta itxen ditxula hori. Orduan, lepoan hartuta segi aurrera, nik ez tozekula entzun, baina gero sartuko naz ikusten, antza, omen da, 1912ko abesti bat, dala, It's a long way to Tipperary. Orduan, hori erresuma batuko abesti bat omen da, baina guretako beti izango da, niretzako lehen egan zan, the best. Eta eganekero dana kopiatu dela kontuat. Dana ziren, beste... Eta gaia entzute zerun eri inglesez da, kopiatu indiote eganeri hauek. Que morro, ez? Hori kontuatzen zailan lausixa zarenean, ez da? Bai, jaurtatzu eta esatu kauela ditxe, eta kortatunak eta bebai, zenbat, sarri zan, txati, eta esatu kauela letxe. Abestu diot, azken, hau da. Bueno, ni hemen ari naiz. Nik berez, patata egin ditu lan panadera eran egin ditu danean, sekula ez dioz, azen hori botatzen. Botatzen dio dana da, patata batzuk, kipula, piper berdea agian bota izan diot, baina ez dio dana botatzen da, azenari. Baina, Nikolasak esaten zuen, jarri zuen errezeta hontan, botateko azenarioa, tipulatza, gatza, eta oliba horrio txorrosta bat. Hau, labera jungo da, aurrena boixe, 5 minutu, eta gero, bien bitartean, jungo naiz
betetzen gure bustana. Eta ero, honen gainean bukatuko da, etxe. Eta hor gainera, horratza eta arixa ekarri oso, beraz. Bai, baina josteko jartzen dolako ez du josiko, Ez du josiko azkenean? Ez du josiko. Ez abestu, ez josi. Ze soso gazauzen gaur. Bezirikatzerik bestei ez da? Pasa palabra. Programa hor zenbat urte, ez? Horre jarraitzen du? Txorienek gehiago. Hombre. Obea bintzat gehiago ez da, baina hori bai. Bale, hau garbitu eta esan dako, egingo duguna da. Bitxo, platertxo bat, zerbait garbia. Hemen, jarriko dugu. Lehatza. Tak. Bustana, ez? Lehatzan, bai, bustantxoa. Tak, gero, betegarria gainean jarriko diogu. Bai. Hemen betegarriak, hitzen dira pila bat, gambakin daulan inalditu, bexamel bat inaldugu, Nikolasak esan duen moduen, egia esan, esne gainarekin eta arrautza gorringoarekin eta beiraze gorputza hartu duen. Orduan, beteko dugu, bustanan aldea hemen gutxi sartuko zait, eta asmoa da, gainean jarriko diot beste atala, eta beraz esaten du, hartu eta josin behar da. Nikolasa. Josi baino bildu, ez? Bera josi esate, josi. Aldamena, baina nik ingo, ze bildu eta bildu ondoko. Hartu, botako diotolan gainetik, arrean gainean jarriko digu, eta egon naiz pentsatzen, biribilki bat izango asan moduan, lotuta hori. Ez. Oso gora etortzea izango zan. Ni uste dut, hau, saiatu, nahi badazu saiatuko naiz. Baina azten ba naiz. Oin, mosten, mugitzen hau, bihartzia, Ez. Baina, erakutziko dut teknika nahi bozu. Nik saiak ere ingo dut. Eintzen da lehenko urkatuaren, hau. Urkatuaren. Hemen, ez dutzen diogu. Bai. Eta gero, jungo gara. Bitxu, bueltak emoten eta... Eta biltzen. Hau da, hartu, tiratu hemendik, tras. Hemen ez da bakarrik kosina, baizik eta trebetasuna auki eskuekin. Marinela izan behar zara, jakin behar dituzu... Korapilloak egiten. Esan nolan politia, baina gero, hau mosterakoan, gero dana deskuajaren gote buzagai. Baina, lagunok, esan dakoa, behar dut, patatai 5 minutu aurrena. Ze gero honekin beste 15 bat minutu beharko ituenela abian, dana egiten. Orduan, horrekin, oingo 5 minutuak gehi, beste 15ekin, nik uste dut, egin da daukadala. Eta saltza berak esaten du, horra, atako zizkiun sukuekin, esne gaina eta tomate saltza pixka botatzeko, eta horrekin eiteko. Ez da gizen balikidotako, segun. Baina, joango gara ikusten da, gero ikusiko zuen. Horrena, orain, beti garria hablamo zua, bakarrik. Labera jongo da, azkenengo korapilloak, eta hoxe, 15 minutu, 180 gradu. Zeitxura. Papi! Txepa! Esan dagoa, txirla gaina, sartu indizkiotor barruan, berotzeko, polita haiteko atara ditudana, eta oin, Nikolasaren esana beteaz, ingo gedu, hemen, dagoen, ura atara pixkat, eta honi botako diogu, esne gaina eta tomate saltza pixkat. Irekin aldi bat, eta bizango da gainetik botako diogun saltza. Orduan, hau, zutan, guarnizioa jarriko diot, aldamenean. Horre dauko gainera, arraian zapore dana. Dana, horre kontutan izan, a ber, itzalduin dut. Hemen, katxarro guztiak ikutzen noa, eta... Ikusi itxu zuen honek, enzimirak saltza dituztenak, zuk Madrien ikusi zinuen, ez? Edozen lekutan aldozula jarri da... Hori olako dauka honek? Zarate dauka. Egia. Olako badauka eta jende aurrean kosinatzen du. Baina ez da edozen lekutan, Daude laserrakin olako borobil txikitsu batzuk eginda, eta hoien gainean utzi behar duzu. Ez da edozein tokitan... Haukendu batzuk. Eman inbinatzen baina. Hori kendu. Edozein tokitan ez da. Daude, baina 6-8 puntu ero dauzkaulakoak nun jarri, berotzeko kasuelak eta. Invento bat. Egia esan oso garestia.
Hombre, imaginatzen dozen, zimera baten, zuk albadozu, mostu, kozinau da, ezebe... Bai, gaina hori da, hol bezala balio dizu baita, balio du... Bai, taula bezala, vitrozeramika bezala... Hori da, eta mai bezala, ez dakit, kontu kontari aritzekoan norbaitekin. Orduan, bueno, haitxon... Soka mostu imarko dugu, gaina gure izak hemen utzitun nahita, prestatu nadan euskan hemen, eta hemen da hoinik esaten izuna, hemen soka ateratzeko, abertze moduz, moldatzen garen. Ondo? Bueno, a ver. Hemen... Josten bazinun baino hobeto. Bai. Nikolasan errezeta jositza zoien, baina hori kentzeko gero saiago izango da. Lehen asko iten hemen baita, ogi birrindua eta erabili duna lehen... Bai? Loditzeko barrenekoa. Hartu hori persiakin da baratxuriarekin nazi, ogi birrindua eta gainetik bota, eta olako geruza kurruskari bat gainean jarriko zion. Baina, bueno, hori, Nikolasak ez duen esaten, nik ez diote egin. Hemen, saltza, eta, bueno, Nikolasak jatetxeko maila berdineko errezeta bat indu, momentu batean. Bueno, momentu bate, baina geixan. Bai, baina, bueno, hemen daukazue gure lebatz betea. Argazkixa? Hemen jango du. Bai, oza, xerra moztuko zu. Hemen etxea bezala, beditali. Bai, gero oingo digu, korti konfekzion esaten dana. Zu lasai egon. Moztu, beldor gabe. Eman, a ver, kontuz, honekin, hau oso bero dauta. Ia ba. Betegarria, txirlak... Dana, hau, zatika jamida. Ia ba. Egia esan, hau, hemen, biteli, birrazio gongo ziren, ez? Ze hona. Hemen birrazio, ez? Hau batentzako? Jo. Zuzegi jaten, bai. Nik osua jango nagoen, Bai. Igual, probauten onena, errezeta. Zuria hemen txorienen, 4 urtetan. Benetan, Bueno, zuria Nikolasana. Ez baina, benetan oso goxoa. Bai, oso nada, benetan. A ber, nik kopia-pega indut, nola esaten da gaur egon. Pasada bat. Osa, ez jatarritzen, Nikolasan Praderan liburuak, ondiokan hainbeste arrakasta ukitzez, dauzka, errezeta batzuk. Bueno, ikusgarritxo. Patrik ingo duena, ez da hori buruan, baina ez da atzean geratzen. Beraz, segi gurekin. Lekapatata klasikoak edo ez. Ze klasikoak ez die frigitutain bitxu dako, horregaitxik hemen daukat, patata frigitxun dako, arrautza frigitxuan dako, eta hau, lekak itxeko, lekak egositxek harri ditut. Baina nahi badozu, lau osagaikin, ez da un misteria hundirik, baina botako zut errezen. Venga. Patata karratu txikitan ebaki eta frigitxu ingo. Bitxartian, leka egosixak, zartagin baten berakatzatal batekin salteatuko ditugu. Azkenek arrautza frigitxu edo galdarreztatu eta dana batera zerbitzatu. Arrautza frigitxu, galdarreztatu edo egosi. Nik egositxek harri ditut. Bakoitza bere gustora. Baina zuretzako ingot bat frigitxuta, zelen? Mesedez, nik hau frigitxuta probatu behar dut, bai. Iruditzen zait, ze gainea bilu lehen, lekakin berzen eta pentsatzen ez, eta onantzan etorren lanera, eta, ostra, lekakin egia esan, 2 errazeta besterik ez ditu ezautzen. Osa, lekapatatak, lekak ensaladan, ospinolioarekin, txorienen inditxula. Nisuaz entxalada. Nisuaz entxalada. Eta gero, lekak urdaiazpikoarekin ulan salteatuta. Batzuk urdaiazpikoa lekakin beba egiten dabe. Bai, alderantziz, lekaen bat gainean olan, kasualidades erori da. Baina ez dago, eta gero pentsatzen ez, goimailako errezetak lekanak. Ez dut ezautzen bat ere ez, ekusi, bate hon bat ezautzen dut, nun, lupia agertzen zan labean egin da, eta leka batzuk, lagungarri moduan, baina plater nagusi moduan, osagai nagusi moduan, leka, ez dut aurkitu bat ere ez. Eta gaina nahita, interneten sartu naiz, eta goimailako errezetak lekekin. Lekak urdaiazpikoarekin, leka salteatuak. Eta, ez dago besterik, danak horrela, ez da egon bat ere ez, ez dakit, leka infusioa, liofilizatua, eta gure etxean, nik lekak gustatzen zaizkit. Gustatzen zaizkit. Hori bai, ni izan ez baita, esan izun legunien, patatak eta nola txikituta. Leka bai gure etxean, leka patata nik ondo zapalduta jaten dituen, eta gaur egun etxean bikoteak eta nik gehien jaten dituguna ensaladan. Hartu eta oin sasoian egosi, arrautza egosi batekin, gero atatzen ditugu, ospinolio bat gainetik, eta horrela gustatzen dizkigu. Egia esan lekak, ni holan... Lekak pila gustatzen jate egisa esan.
kiloka jango nituzkola. Bai, bai. Eta normalian hori egositxa berakatzakin eta urda espiko apurtxo batekin, edo jendia bai, botatzotza pipera utza nire etxian ez gara zaliak pipera utza botateko. Eta gero egoten dio hori etxiak batzuk, maonesakin, beste batzuk ospinakin, Nikolan jate ditxutan. Gero niramak itxein zitxun lehen tomatiakin. Hau da, mostu horan luzengan, espagetiak ez, baina, bueno, espagetiak izango ezin moruan. Ara, bitu, hori iztoten zuen. Eta txorien nahi nauen zigor. Egosi, ez? Bai. Tomatiarekin holan? Bai. Eta gero arrautza batekin. Bai, hori ziur nau. Ez dakitea alerbe hortutan dago, holan behira, eta nik uste, ia euneko esango nizun. Laugarren urtia da, ez hombre, baina hori errezeta horrenak gogoratuko nintzen, holan lekak luzetara moztuta espageti bat izango basa moduan. Ez da espageti luze bat, Bai, bueno, esate bada. Baina gure etxean, lekak ez, baina baba baltza, leka eta guzti, gure amak baba baltza, tomate saltzakin ataten, esan dizu, gure etxean tomate saltza gauza askotako, baba baltza, holan egosita, eta gero tomate saltzakin, eta urdai azpiko tako batzuekin, ni hori pila gustatzen zain baita, eta erresa, beste errezeta bat, 3 osagai dituen. Bai. Eta nik hemen lekak egin ditzu dana da, holan, zati pusketa txikitxotan moztu, egosi ditut, 5 minutu. Bai? Eta listo, ontxe salteatuko ditut, eta nire egisa lekak gustatzen jatela holan, apurtxo bat bere testura ukitzia eta kurruskari egotia. Eskatena gustatzen da, honen lekak, hola, nagoskatzen zabizela, eta mutxikatzen dituzunean purea biakatzen dira. Horrek eska gustatzen bat. Hori, egia da nola mozten duzuen, Julianan moztuta eta irakitan dagoenean ura, sartu, eta berri irakiten hasten denean, hartu eta atera egiten dituzu, eta ero salteatuta, zoragarria dira, gaina koloreak gutxio galtzen dute, hor bakizue. Bueno, truko bat eratzen da, jatetxe batean ikusten baituzte egun batean azenario laranjak, eta leka berde, hola fosforito bat direla. Bikarbonatu daukilako. Bikarbonatu bat direlako. Orduan, bai, oso ikusgarria dira, baina nutrizionalki ez dira horren interesantiak. Galdu egiten dituzte bere propiedade pila bat, egiten baitu horrela, eta orduan, bueno, bai, begietatik sartzen den zerbait da, guri hori, hosteletzan erakutzen ziguten, egiteko horrelako oso espektakularrak, hartu eta bikarbonatotan egosi. Bale, bai, politxa geratzen da, baina gero, bueno, leka jaten ditugunean eskabiltza bakarri zerbait begietatik ero gustuaregatik jaten dugula. Interesgarria da, zuntza sartzen ditugula, vitaminak sartzen ditugula, eta horiek mantentzea aldan eginean ere ondo dago, ez? Bai. Bentsi zegor, dana martxan nik ezagutzuten bezala, arrautza egosisa jango ditut, zehontxe arrautzuko ringua, holan ezin joan. Hori, aurrena bat entzun duala, Bai, arrautza esaten da, inja jan bidala, orduan, tortilla patatako lan gutxi inja. Osa, ondo lehortutako patata tortilla jan hori da, eta nik horretako ez tortilla jaten. Nahi xautelako ez jati, eta arrautzakime bai, berdina pasatu jat. Orduan nik, azken aldixan, arrautze gozisa. Hemen txe, baukau berakatza pil-pil, beraz, botako ditugu gure lekak, eta salteatzen joango gara. Beto, lekak aipatuta, hemen eta ez dauzkatela ikusgarra eta koloreak eta hor badao proiektu bat, Plus Bean deitzen dana, eta hor, ari dira, experimentatzen leka, bueno, izurreten kontra dauden leka indartsuagoak, gero, nutrizional gero interesantea direna, eta daude batzuk ari dira kolore ezberdinetakoak. Hau da, ari dira lekak ataratzen, horiak, moreak, berdeak, eta zuriak, eta oso ikusgarria ikusten horren. Nik horiak ikusi ditut kontserban. Hor ikusgarria da, leka nolan zintzilik landarea berdina da, baina gero leka bera kolorea erabat aldatzen da, eta moreak eta horiak eta ikustea benetan ikusgarria da, eta leka badakigu, udako produktua dela, baina ez izan beldurrik konserbakoak erosten. Eta konserbakoak esatik danean, izostuak ere sartzen ditut, ze leka izostuak azkenean jaso dituzte bere sasoian, eta izostu egiten dituzte, eta horren nutrizionalki oso interesgarria diren zerbait da, eskura daukaguna urte guztian zehar, eta, ez daukatela gehigarririk, ez zer, horre bai ez daukatela, dira, lekak izostu dituztenak. Orduan, aukera moduan, jenteak esaten, izostu kendu beldurra, ze ez da berdina, olako San-Jako batzuk izostuak, olako prestatutako gauzak, ero barazki izostuak. Barazki izostuak urte guztian dezkau da oso interesgarria dira. Behitu, pixiran joan nintzen, olako pixirak idatuak, otxuta gauz, joatera,
hori ardo bisitak, eta horako, baina joan nintzen, barazki kontserba fabrika baten bisitara, eta eurak esaten zabien, behitu, lehengo aukera, onena beti da freskua, baina bigarren aukera onena beti da kontserba, ze landatik hartzea itxuz, oza, baratzetik hartuta, eta potora heltzen dienera jo, bakarrik 4 ordu pasatzen di, orduan, die beti bigarren aukera onena, eta izostuakin bai berdina pasatzen da, orduan, kendu inbidogu aurreiritzi hori. Gaina eusate makina batzuk, bueno, izozgailu erraldoi batzuk, zeituan izosten dituzte, minutu gutxien izoztuta dago, ez dute ezer galtzen, ez dute izotzik hartzen, ez dute urik hartzen, da, horiek hori bai, eta barazkiak erabili behar baditugu izoztuak, beti izoztuta daudela, egosi zeituan, ez utzi desizosten, eta gero kozinatu. Hor, dena jungo ditzaik hartu, eta izoztuta daudela, sartagira, lapikora, uretara nahi duzuena, baina izoztuta daudenean. Unik bitxartian arrautza egositxo bat esatitxo bidot niretzako, eta hemen txauzkago, frikitxuak eina, patatak be frikitzen dabiz, eta lekagia salteatuta, jetxiote euren sua, beraz, patata frikitxuak, bueno, honei 5 minutu ero falta jako, etorriko gara bueltan dana zerbitzatzen olako platertxo baten. Orduan, berrorentzako, ikusten dut ogisa bai, arrautza frigitxua, ez? Mesedez. Edo egosia. Ez, bega, utziten zuri egosia. Arrautza frigitxua jan aldudanez, eta aita ere banaizen, ez? Hola, nesaten du zaera, ez? Aita izaten zarenean jango itxuzu arrautza frigitxua, bale. Horretako izan itzen bakarrik aita. Jango itxuzu arrautzak, ez arrautz frigitxuak, Hori zuk gaitxu dozu. Arrautza frigitxua dira. Arrautza jateko era bakarra. Bestea, arrautza egozia tristura ematen zen arrautza egozia. Bueno, motil, tristura. Ni arrautza frigitxua izan berra dago ikinan, txop bustitan. Hala, honi, distira pultsa bat emoteko. Eta, listo. Gure, lekapatatak arrautz frigitxuarekin. Betiko errezeta. Bueno, betiko errezeta. Haunetako. Kengo aldo oso arrautza horretik, benzetez? Nere lekak ikutzen nahi da. Naspaldota. Zona, bai, nazi. Hau probatu imar dut, hola, enbeitu, kombinazioa. Saltzakin, ez da. Hori gainera dauen, saltzarik onena. Kendu deixura, guakamolean, maonez, sasi, apea, arrautza gorringoan saltza. Beitu, arrautza egozia saltza indu genuen lehen. Bai. Txegoxo, ingo zotxian. Bai. Euro, brindan, Eta agian lekaga egiten dut hau. Probatu behar dut, hau lekaga egiten hazen moza gehatzen da. Arrautza portuak lekarekin. Patatak arrautzekin. Probatu behar dut, hori. Bueno, totak ere galde batera utzita. Hau izan da gaurko dena. Bihar nik, beti esaten pastel garzi bat ingo dizut. Bai? Bai. Nik labia erabilikot, ze ingo itxut errezta bat alberginiekin, Greziatik ekartxa. Iepai. Bueno, arrautza jaten jana. Ale ba, bihar arte, agur.